Ordizia kolore proiektua eskualde ikuspegiarekin jaio zen eta 2011tik Ordizian garatu da. Jatorri eta kulturaniztasun handiko herria da Ordizia, eta hortaz, immigrazioa ez da fenomeno berria. 50. hamarkadatik aurrera, Espainiar estatuko biztanleak gurera etortzen hasi ziren beraien bizitza hobetzeko asmoz. Extremadura, Andaluzia, Galizia eta beste zenbait tokitatik, eta ordutik jarioa etengabea izan da. Egungo immigrazioa, berriz, konplexuagoa dela esan daiteke mundu guztiko eta jatorri desberdineko pertsonak etorri direlako. Erlijioa, hizkuntza, kultura edota mundua bera ikusteko moduak inoiz baino anitzagoak dira Ordizian. Azken 10 urteotan, Europa eta Europatik kanpo jaio direnen hazkundea garrantzitsua izan da. Europatik kanpo jaio direnen etorrera bikoiztu eginda azken hamarkadan. 2007an Errumania eta Bulgaria Europan integratzen direnean, Europa barruko zirkulazioa erraztu egin zen. 2006an Europan eta Europatik kanpo jaiotakoen kopurua bikoiztu egin zen, 12% pasa zelarik. Momentu hartan etorkinen profila europarra zen, errumaniarra gehien bat. Baina ordutik etorkinen profila berriro ere aldatu eginda, eta europarrak ez direnen etorrera asko hazi da. 2015an, Ordizian, 50 herrialde ezberdineko pertsonak topa ditzakegu, 74 Euskal Herrian jaiotakoa da. Baina beste jatorri esanguratsua hauetakoak ere badira. Egoera eta datu horiek eskuartean, Ordiziako udalak honako galdera egiten du. Zer nolako herria nahi dugu hemendik 20 urtera? Helburu nagusia da, jatorri ezberdineko ordiziarren arteko elkarbizitza sustatzea, eta horretarako lehen urratsa elkar ezagutzarako espazioak sortzea ezinbestekoa dela uste du udalak. Ordizia da herri bat urte batzutatik ona, migrazio kopuru oso altua jasotzen ari dena, eta ikusi genuen bi alternatiba zeudela, edo geldik egon eta utzi gizartea berak nolabait regulatu zezan guzti hori, edo benetan modu aktibo batean interbenitu benetan guzti honi bide erosoagoak, gizatiarragoak eta askoz azeren nolabaiteko ez dakitez, logikoagoak edo bilatzea, eta hortan zeregin handia udalak berak bazeukela ikusi genuen, ez? Ordiziako udala, espazioak sortzen lanean. Helburu hori lortzeko egitasmo ezberdinak garatu ditu udalak azken urteotan, beste zenbait erakunde eta eragilerekin elkarlanean. Ordizia kolore topagunea. Jatorri desberdineko ordiziarrak modu informal batean biltzeko espazio irekia sortu da. Hasieran taldea sortu zen, eta ondoren ekintzak sustatu dira. Kolore truk, zerbitzuen trukaketa. Mintza praktika, gazteleraz, bilerak astean behin. Irakurketa multikulturala. Testu esanguratsuak hainbat hizkuntzatan irakurtzen dira eta birritan eginda. Lehenengoan Aitaren etxea olerkia irakurri zen, eta bigarrenean Mikel Laboaren txoria txori. 20 hizkuntza ezberdin erabili dira egitasmo honetan. Migranteen nazioarteko eguna, abenduaren 18an agerraldia egin zen. Eskolekin elkar ezagutza lantzen, bisitak eginez eta errealitate berri bat erakutsiz. Beste egitasmo bat izan da ongi etorri Ordiziara, Ordiziara bizitzera etorri diren pertsonei bideratutakoa. Bertan, harrera egin zaie etorri berriei, eta Ordizia eta kulturari buruzkoak azaltzen zaizkie. Dauken helburu da Ordiziara bizitzea etortzen dien pertsona hoiei, jatorri ezberdinetako pertsona hoiei, nolabait lagundu kokatzen herrin, nun bizi dien ez herri mailan bakarrik baizik eta Euskal Herrin ere. Ohiturak, herri dinamika, baliabideak. Egitasmo honetan, partaide bakoitzak herriko talde zein elkarteren bat aukeratzen du, eta 4 astean zehar bertan egoten da elkartea bera eta kideak ezagutzen. Horrela, etorri berrien eta harrera gizartearen arteko zubilanak egiten dira.
oso esperientzi politizaten nahi da, eta helburu baita da, saio hauek bukatzen dienen, beraiek ja elkarte horietako pertsonekin harremanak egin ondoren, beraiek bere kabuz jarraitzea. Saskibaloia eta euskara bitatez, hemengo kultura asko ezagutzen ari naiz. En la misma clase hemos conocido entrenadores, otros profesores de otras cosas, de tocar la guitarra, de pelota a mano y muchas más cosas que no tengo ahora en la cabeza. Me llevo aquí muy poco tiempo, pero gente de aquí me conoces mucho. Y niños y niñas o chicos jóvenes también, mayores también. Este curso creo que es muy bueno para extranjeros que vienen primera vez aquí. Positiboa da, beraiek autonomi bat hartu dezaten, jakin dezaten, hezkuntza sistemak nola funtzionatzen duen, hezkuntza sistemak reglatuak nola funtzionatzen duen, hizkuntzak ikasteko ze bitarteko dituzten, nola kudeatzen den guzti hori, nora jo beharko luketen, hori dana deskubritu beharrean, beste batekin egitek eta beste batzuekin egitek, nik uste hor benetan izugarrizko pauso positiboak ematen ditugula, ez? Era berean, herrian antolatzen diren ekintzetan parte hartzera gonbidatzen zaie. Azken urteotan, hainbat ekintzetan hartu dute parte. Dantzaz zati bat dokumentala, Gabon kantak abesten, emakumeen indarkeriaren kontrako gizakatea eta beste zenbait. Gure lana da, inbetean, kulturanitzasun hau, herrian txertatzea eta hori egitea, inolako oztoporik edo estropozorik egin gabe. Hirugarren egitasmoa udalarrera sarea da. Eragile eta erakundeak norabide berean jartzeko egitasmoa hain justu ere. Ongietorri Ordiziara egitasmoarekin bat dator eta elkarlana ahalbidetzen du. Egitasmo honetan, honako eragileek parte hartzen dute. Kultura eta euskara teknikariak, gizarte langilea, berdintasun teknikariak, udaltzainak, zinegotziak, ambulategia, lanbide, sindikatuak, goieki, herritarrak, zenbait elkarte, sos arrazakeria eta bidez-bide elkartea. Aipamen berezia merezitu Zurrumurruez kanpainak. Etorkinei buruz ditugun aurre iritziak desegitea eta horretarako baliabideak eskaintzea da kanpainaren helburua. Gizarte kohesionatu hori lortzeko kontuan eduki behar da egoera ekonomikoa, gizarteak nola bizi duen krisia eta migrazio fenomenoek duten konplexutasuna. Egoera horrek zaildu egiten du elkarrekin bizitzea eta elkar ezagutzea. Eta ezagutza gune horietatik elkarren errekonozimentura ere pasa, ez da, hain zuzen ere, hortik datorrelako elkarren ganako ezagutza hortatik eta aitortza hortatik errespetua eta nolabait gizarte eta kultura berri bat eraikitzeko bideak. Jatorri aniztasuna eta elkarbizitza bultzatu nahi du Ordiziako udalak. Gaur egun landatzen diren haziak etorkizuneko gizartea irudikatuko dute eta. Kaixo, ni umez naiz eta Nepalkoa naiz eta Urdizian bizi naiz. Ni Iradoz naiz eta Nepalikoa naiz eta Urdizian bizi naiz. Kaixo, ni Naren naiz eta Nepalkoa naiz, Urdizian bizi naiz. Nepalkoa naiz eta Urdizian bizi naiz. Ni Duan naiz, Pakistan eta Urdizian bizi naiz. Ni Marruekokoa naiz, ni Urdizian bizi naiz. Ni Amerika naiz eta Mexikokoa naiz. Ni naiz, Urdizian bizi naiz eta Nepalekoa naiz. Nahi dugun gizarte mota ereiten hasi behar gara. Migrazioa aberastasuna izateko gizarte guztiaren beharra dugu. Eta hori gure esku dago, Ordiziarren esku dago.